Jo ginen ibilaldi bat egitea Endaire. Oso ibilaldi politia, itxasertzin, menditik, 12 kilometro. Eta zeuden ikustaldiak. Eta bat zan txalapartena. Eta jende egitasun proa. Bazen nintzen proatzen, zentzazioa da. Kixin berriak, basen. Zabati, horrena guzta hitzetan. Eta noiz inbein kuntatze behar horrelau tablo erosin ditu, zarrarire junde eta. Baina zaratire, ez da berdine, ibiliteko gurra izen, o berriz. Kantu bat asko gustatzen zatena, teatro. Ez dakit titulu ala duen, teatro eta ez dakit zene kantatzen da. Konservatorio eta batxierra, bize konpagina hori joa eta klase gutxixo mate joa, normalien humanistiko aldeko klasira, zatik zientifiko da hola ez dibetetzen da, flautan da justu ontsa inaiz da hola doper, hori politia, andante eta rondo. Ni ikusten musika eskola gure garaixen nila urtik bauzke baino. Zazo hartan bazauen solfeo eta beti hola bazauen, baina geixo zan, oitxuri zan, gutze kaletiken jo eta bere harriz da hola ez, da estudio aldetiken bate sakondu hola ez. Eta hori ikusteu, nik baterixa eman duen, eta hor harmonia eta ez da ritmo bezik eixo ritmo da eta hola marezu. Eta gero kontura honitzen harmonia aldetiken eta nahiko nukela hola zifra hauek eta saltzi zenin partituretan abestiztan da hola pixket jakitzi zer dan da. Hortik hasi nintzen da hola, eta hemen base bat hartu dut. Mandeu harmonia modernan, barrun, eskala maiorrakin hasi nintzen, eta gaude eskala menorrakin. Neuri hola asko gustatzen zaten bat, hauko soinun tuztile emaz, netzako hauko soin izte oso hona da. Eta gero, netzako musika hundi da, hola ez, ni klasikunda baino gehiago beti bilinez, jazakin, fluide o popa horrekoakin ez, pixket. Eta hor, varianti daude, netzako gehiago lotu du jazak eta harmoniak eta gehiago lantzeko da. Pop rockien, biligoz, harmonia bakorde nire ustez ez, pixket simpli hori ez di, baina gutxi osatzen. Jazian da, bosanoan da, harmonia zaneko landu hori eta sonoria etiketa. Dantzan adibidez, nik kompetizioetan egia dantza eta kompetizio gudan izategia. Eta hortaz aztegia internatzen maiatza apirila aldea. Eta hortu guzun, dantza etortzen magea, base bat mantentzen dugu, eta gero internatzeko orduan zerotik hasi o base batetik hasi, alde handixe dago. Gero bestetik ikasli naiz, eta azte oso pasatzen unibertsiadin etxin lanak egiten. Eta orduan, ostiraletan etortzea dantza eta azte oso sortzezagun estres hori kanporatzeko modu oso hona da. Trikititxea egiten hobi bezala, batetik asko gustatzen instrumentua dalako, eta bestetik, lehen esan detena, pixka distraitzeko ere balixo du bat. Beti ikasketatan pentatzen egoteke, tapia. Soinu jotzeko modu berezi bat dauke naturala eta abilezia hondiz. Instrumentu jotzie, musika itzie, eta nik gexena izan behar labere jade bango gustatzen zait. Eta azkenengo zedetik bat izan behar Immortal kantu da. Eta, nire umeak, bi ume ditut eta biek musika eskolara hasi direnetik eta batiz bat saxoa jotzen hasi naizenetiken, musika munduan gehiago sartu naiz ez. Musika kanpotik edo musika entzule izatetik sentitzen naiz gehiago musikaren partaide, musikaren barne sentitzen naiz. Zemearekin konpartitzeko modua eta bion artean ez dago kompetentzirik ez, baizik eta harreman oso ederra, oso jatorra.
Bueno, aspaldian melankolia sentitzen dudanean, Los Miserables musikalaren piezak entzuten ditut eta gustuko ditut. Nahi generalin euskal musika asko gustatzen zait, eta horregatik hemen Euskal Herrixen bastante aukera dut euskal musikekin da txistu politizala iruditzen da. Bastante, zehose errezan zela pentsatzen dut da, horregatik hartu nuen. Ez da, erreza, emateu bastante erreza da bela, baina emateu nahi baino zaino bela. 6 zazpi bat uste ja txistu gotzen. Generalin euskal musika gustatzen zait, eta gero popa eta rocka ere bai. Zazpin jarria, kerobia. Ni neuk nahiko nuke izitik orkesta baten ustekize, baina zaila ustean ni neuk nire burula eskola baten irabazten. Ni neuk aparte beste talde badauket, bajue jotzet, baina bestelare bai hemen da musikazkoan antolau izan die, jazakin da zea eta jasko gustatzen zen. 50 urtea, onena izango litzateke jotzen jarraitu ahal izatea, ez bakarrik klaseak eman, klaseak ematea da igual bide zabalena, ez leku gehien dagoen bidea, baina gustatu litzateke jotzen jarraitzea eta klaseak ematea biak pixka bat ez musiko batek, nire uste klaseak eman beharra daka, ez? Hori da ikasi, eta ikasi duena bestei emateko ere bai, ez? Ni musika klasikoa estudiatzen dut, osea, printzipioz orkesta bat izango litzateke, baina niri kintetoak eta talde txikiak asko gustatzen zaizkit. Agian talde handiak baino gehiago. Eta orduan, ikusten den nire burua talde txiki batekin, musika, kinteto, haizezko kinteto batekin adibidez, eta klasak ematen. Igual bereziki Schubert asko gustatzen zait. Schubertetaka, ez dakit, romantiko eta esun berezi bat, hola. Asko gustatzen zen Joaquin Sabina, adibidez. Iruditzen zait, alde batetik beste hasiero aldatu dela, ez? Hasiera batean, hemengo plana zan, herri guztietan gertatzen zen bezala, ez? Musika ikastea etortzen zen ikasle bat, eta azkenean zan, hasiera batetik, iaia 8 urtetiken plateatzen zen, bere ikasketak aurrera begire, profesionalekin. Hala zan. Programazio bat zauen oso zehatza, batzutan aukera gutxi ikasle bati gustatzen zaigun abesti bat ikasteko, edo zan oso itxixe izango nukenik programazioa aldetiken. Eta gero aukera aldetikene oinaldin asko zen murriztu. Orduan, hortiken 25 urte pasau eta gero oin ikusten detan ez, bai herri mailan beste era batea ikusten dela bai musika eskolan, eta bertan aurrea ematen ditugun ekintzakin ikusten garbi ze aukera dagoen, ez? Asko zezabalago dagoen, ez? Eta musika bat asko gustatzen beti izen da bada kontzertu bat Rachmaninoffean, pianontzat bigarren zenbaki uste dut, kontzertu bigarren uste dela, pila bat gustatzen zait, ez? Baina hori bezala beste musika asko. 20. mendean adibidez, Stravinsky, gogoratzen naiz ikastaro batin, jardun genuen bere musikan gehin ikasten, eta pila gustatzen zaidan, ritmo alderditiken, ze nobedade, ze gauze sartu zituen, hemengo Euskal Herriko musika, adibidez, Benito Lertxundi edo Mikel Laboa, ez igual kanta guztiak, baina adibidez igual bat edo bi, Izan zitekeen elizataritik aurrera noalarik, neguaren isilean, hori usaina darion mimosartzetik datozen makil errimatu erritmikoen oihartzuna. Edo, Loiolatik herrirako bidean, ezki zaharraren ostoartetik ezpainetara goxo iristen zaidan pianoaren melodia. Izan zitekeen udazkeneko zelai gorriarreak begietara islatzen didan rock and rollaren bihotz gorria. Eta baita, magnolio azpian jarrita, leiho baten kantoitik entzuten dudan dultzainak ahosabaian iltzatzen didan tradizio zaharreko gazigozo ederra. Nago,
oroimenak isil-isilek ekartzen dizkidan aurren txaloak, nekatutako behatzen ilusioa eta musika hitzegin nahia dela musika eskolari eta parkeari dariena zilarrezteietan. Nago, parkeak eta eskolak badituztela bizipen eta erritmo propioak. Bereziak, intimoak. Nago, konpas bakoitzaren atzean eta desafinatutako noten ondoan badela historia oso bat. Azkoitiko historiaren zatitxo bat. Pentagramako lerro artean bizitza musikatu duen eskolarena.